ostegunera arte, goizeko 8 eta arratsaldeko 6 bitartean. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Sorpresa eman du Geroa Baik. Ez da agertu Nafarroako Foru Gobernua osatzeko asmoz gaur arratsaldean PSN-erekin eta Zurekin Nafarroarekin egiteko zen bilerara. Negoziaketetan abiatu dituztenetik 3 alderdiak batera elkartuko ziren lehenengo aldia izango zen eta akordio batera iritsi zitezkeela uste zen. Usue Barkosen alderdiak azken orduko prentsaurrekora deitu du. Bilera Lauterdietan zen egitekoa Nafarroako Parlamentuaren egoitzan. Azken asteetan bilerak egin diren leku berean. PSN-eren aldetik Maria Txibite, Ramon Alzorriz eta Ainoa Unzu agertu dira zitara eta Zurekin Nafarroatik Begoña Alfaro, Carlos Guzmán eta Daniel López. Gabon, Javier Salutregi kazetaria hilda gaixotasun baten ondorioz. Egin egunkariko azken zuzendaria izan zen, Auzitegi Nazionalaren aginduz, 1988an kazeta itxi aurretik. 200 gizon armatuk itxi zuten, hanpapera eta tinta besterik ez bazegoen ere, esan zuen Salutregik, berak 2005an ahozko epaiketan. Preso sartu zuten eta 3 alditan bete zuen ia 8 urteko zigorra. 2015an geratu zen asko. Eta Eusko Jaurlaritzako berdintasun, justizia eta gizarte politiken sailburu Nerea Melgozak zahar etxeak arautzeko dekretua moldatzeko agindua onartu zuen atzo. Egin duten testuan badira aldaketak zahar etxeetako moduluek esaterako gehienez ere 25 egoiliarrekoak izan beharko dutela jarri dute. Harta zuzena ematen duten langileen ratioa handitu egingo da, hainbat agentziaren arabera 15%koa. Egoitza berriei ere jarri nahi zaie muga 150 egoiliar baino gehiago ezingo dituzte hartu. Babestu elkartean, Bizkaiko egoiliarren familiartekoak batzen dira eta elkarteko eledun Xavier Monrealek adierazi du irakurri dutela dekretu eraberritua eta aurrekoaren antzekoa iruditu zaiela, hau da, eskasa hartaun bat bermatzeko. Aurrez ere salatu bai dituzte dekretu horren mugak. Eta Osakidetzak urrats txiki batzuk eman dituela sindikatuak ohar bat plazaratu berri du, gaur Osakidetzaren mahai sektorialak eman duena azaltzeko eta alde baikorrak izan direla onartu du. Gogoratu du negoziazioek ia urtebete zeramatela blokeaturik eta aspaldi honetan bileretara agertzeari ere utzi ziotela sindikatuek administrazioaren jarrerarekin haserre. 2 greba egun egin dituzte maiatzean eta negoziatzeko borondatea erakusteko asmoz, gaur berriro joan dira mahaira. Satxe, ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT-ko ordezkariak joan dira bilerara. Sindikatu medikoak atzo esana zuen etzela agertuko. ELAren arabera, aurrerapen txikiak ikusi dituzte Osakidetzaren partetik 4% osagarrien ordainketan eta garapen profesionalaren arloan. Eta Bizkaiko ostalaritzak berriro ere grebara joko du. Oraingoan ekainaren 29an eta 30an Frantziako Turra Bilbotik abiatuko den egunen bezperan. Lan hitzarmena berritzea exijitzen dute eta patronalaren blokeoaren aurrean lanuztea egingo dute. ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deitu dute lanuztera eta gaurkoan langileen ordezkariek agerraldia egin dute Bilbon euren aldarrikapenen eta mobilizazioen berri emateko.
eskatzen dugu batik bat ezertzea negoziatzen. Patronalari eskaini diogu formula ezberdinak KPIaren helburu hori lortzeko. Eta hala ere ez dago inolako kontraproposamenik. Egun horiek oso garrantzitsuak dira sektorearentzat, turra datorrelako gure herrialdera, eta espero dugu edo estimatzen da egun horietan hotelen okupazioa erabatekoa izatea. Beraz, hori inziditzea espero dugu eta ebai egungo gara taldeak dauden ekipoetan, hoteletan barkatu. Besteak beste, uste dugu aurreko grebak egiteak balio izan duela, ordura arte honen inguruko albisterik ez zeukana, enteratzeko eta hurbiltzeko, galdetzeko eta interesa adierazteko. Beraz bai, espero uste dugu, orain posizio hobeago batean gaudela. Urdaibaiko Guggenheim proiektua bertan bera uzteko eskatu dute. Guggenheim Urdaibai Stop herri mugimenduko kideek salatu dute informazio falta dagoela eta sinadurak biltzen hasi dira egitasmoa eteteko. Entzun dezagun Eider Gotxi zain dezagun Urdaibaiko kidea. Ez dakigu zertara jokatzen ari den administrazioa, baina administrazioaren gandik ez gabiz inolako erantzun garbirik jasotzen. Inork ez dau ulertzen olako eremu babestu batean, horren beste babes lege dituenean, ze ez dira bat edo bi. Kontutan eduki behar dugu, mundu mailan, Europa mailan, estatu mailan eta autonomi mailan egunean dauden legeak babesten dutela ingurumen hau. Eta badirudi legeak egiten ditugula, eta arro sentitzen garela legeak egiten ditugunean, eta telebistan agertzen gara lege horiek sinatzen eta aurkezten, baina gero ez ditugu errespetatzen. Eta abiadura handiko trenari dagokionez, Espainiar Estatuko presidente Pedro Sánchezek uztailaren batean hartuko du Europako Batasuneko Kontseiluko presidentetza, bozetako kanpaina aurrea martxan dela. Testuinguru horretan, Iñigo Urkullu Jaurlaritzako lehendakariak Sánchezi eskatu dio Atlantikoko makroeskualdea lehenesteko. Udane Arbeo. Eusko Jaurlaritzako lehendakari Iñigo Urkulluk beste urrats bat egin du Atlantikoko makroeskualdea sortzeko presio egin asmoz. Espainiako presidente Pedro Sánchezi gutun bat bidali dio eta bertan lehendakariak eskatu dio ahalegin guztiak egin ditzan Europar Kontseiluak urte amaitu aurretik proiektua onar dezan eta Europako batzordeak lanari ekin diezaion. Lehentasunezkotza jotzeko arrazoietako bada Hego Euskal Herriaren eta Europako iparraldaren arteko trenbide eta energia konexioa indartzea. Frantziak abiadura handiko trenaren Euskal Herrikoaren iparraldeko lotura 2052 arte atzeratu duen honetan. Gogoratu dezagun Pedro Sánchezek uztailaren batean hartuko duela Europar Batasuneko Kontseiluko presidentetza 6 hilabetez eta Urkulluk helburutza du agintaldiaren agendan makroeskualdea kokatzea. Entzun dezagun. Eta ezinezkoa dena da tren garraiobide kate honetan zulo bat izatea, eta zulo hori izatea Frantziako gobernuak ez duelako betetzen bere konpromiso Europar erakundeen aurrean. Eta kultur arloan bihar hasiko da azken arrok jaialdiaren 21. edizioa Gasteizen eta inoiz baino emakume gehiago joko dute aurten erne kontzertuei. Lerro artean irakurtzen dena ez da baidan esan gabe gelditzen dena zer da gabezi hori ez bada dena ez dudana zidatzi du.
Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Zahar etxetako langileek urteotan askotan azaldu dute ezinegona ematen duten hartaren kalitatearengatik. Lan baldintzak hobetzeko eskatzen ari dira eta ratioetan ere aldaketak nahi dituzte. Argudiatuta orain ez dutela izaten aski-astirik egoiliarrak ondo hartatzeko. Jaurlaritzaren dekretuaren albistearen harira ohar bat plazaratu du ELA sindikatuak. Pandemiak agerian utzitako egoera kritikoaren ondorio senideek eta langileek behin eta berriz egindako aldarrikapenen ondoren lakuak egoitzei buruzko beste dekretu bat iragarri du. Dekretuaren arabera, 150 egoiliar egongo dira gehienez egoitza bakoitzean eta zuzeneko harretako langileen ratioak 1,5 handituko dira. Horrez gain, gaueko harreta bermatzeko eta zaintza aringarriak hobetzeko irizpideak badira testu eraberrituan. Izan ere, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan foru aldundien ardurapean daude ezaretzeak, baina herrialdetik herrialdera bada aldaketarik, baita egoitzetik egoitzara. Egun, gabeziak daudela gerikoa da eta horiei aurre egiteko asmoz dekretu berria ondu du lakuak. Baina eragileen ustez ez da nahikoa. Dekretuak Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 450 egoitzari eragingo die, eta 6 urte izango dituzte reforma horiek egiteko. Erresidentziak 3 urtean behin ebaluatuko dira modu integralean. Hala ere, dekretuak bereizketa egiten du oraindik eraiki gabe daudenen eta egun sablek daudenen zentroen artean. Dagoeneko martxan dauden erresidentziek plazen muga ez dute errespetatu beharko. Aipatu bezala, eragileen ustez dekretua ez da nahikoa, hala babestu elkarteak dio aurrekoaren antzekoa dela. Era berean, Jaurlaritzak ez duela egoiliarren zenidengana jo testu hori ontzeko, edota gutxienez iritzia galdetzeko salatu du Bizkaiko egoiliarren familiartekoak batzen dituen taldeak. Eta sindikatuak ere kritiko agertu dira. ELAk oharbidez adierazi duenez, azterketa sakon baten ondoren baloratuko du zeheki edukia. Hori bai salatu du hedabideen bidez izan duela testuaren berri, baita dekretu egiteko bidean sindikatuari galderak eginez izana. Bestalde, Labek uste du dekretua ez dela nahikoa sektorean dauden beharrak asetzeko, eta Jaurlaritzak alde batera utzi dituela langileen aldarrikapen historikoak. Bere aldetik ELAk iragarri du 6 mobilizazio egun egingo dituela Bizkaiko etxez-etxeko zerbitzuan, ekainaren 19an, 22an eta 26an, eta uztailaren 3an, 10an eta 18an. Egun horiek aprobetxatuko dituzte salatzeko erosahalmena galdu dutela, Komisiones Obrerasek eta UGTek martxo amaieran patronal nagusiekin sinatutako hitzarmenaren eraginez. Eta Bizkaiko ostalaritzak berriro ere grebara joko du. Oraingoan, ekainaren 29an eta 30an Frantziako turra Bilbotik abiatuko den egunen bezperan. Lan hitzarmena berritzea exijitzen dute. Bizkaiko ostalaritza sektoreak greba egingo du ekainaren 29an eta 30an. 2020tik dute lan hitzarmena berritu barik eta patronalekin edukitako negoziazio mailek ez dute korapilo askatu. Eskatzen dugu batik bat ezertzea negoziatzen. Patronalari eskaini diogu formula ezberdinak KPIaren helburu hori lortzeko. Eta hala ere ez dago inolako kontraproposamenik. Ekainaren batean egindako lanuzte partzial arrakastatzoren ondoren grebara jotzea erabaki dute berriro. Zehazki Frantziako turra Bilbotik abiatuko den egunen bezperan. Egun horietan espero delako hotelen okupazioa erabatekoa izatea, eta horretan eragitea da euren asmoa. Egun horiek oso garrantzitsuak dira sektorearentzat, turra datorrelako gure herrialdera, eta
espero dugu edo estimatzen da, egun horietan hotelen okupazioa erabatekoa izatea. Beraz, hori inziditzea espero dugu. Bizkaiko ostalaritza sektorean 22.000 langile inguru daude. 3 azpisektoretan banatuta, jatetzeak eta tabernak, hotelak eta ospitaleak eta ikastetxeak hornitzen dituzten kolektibitateak. Ituna 2020an iraungi zen eta hori dela eta 3 urte darramate soldata igoera barik. Hala aurreko greban sektorea aktibatu zenez, hieren bukaerakoek jarraipen zabalagoa izango dutela aurreikusten dute. Besteak beste, uste dugu aurreko grebak egiteak balio izan duela, ordura arte honen inguruko albisterik ez zeukana, enteratzeko eta hurbiltzeko, galdetzeko eta interesa adierazteko. Beraz bai, espero uste dugu, orain posizio hobeago baten gaudela. Lan hitzarmena berritzea aldarrikatzen dute eta beste bilera bat galde egin diote patronalari. Hala bere esku dagoela greba gehiago deitzea dio intersindikalak. Hori ez dago gure esku, baizik eta patronalaren esku. Michelineko zuzendaritzak 1.500 euroko paga eta inflazioarekin lotutako soldata igoera eskaini dio lan batzordeari. Zuzendaritzak egingo duen azken proposamena dela iragarri du. Sindikatuek langileekin eztabaidatu eta bozkatu behar dute. Azken proposamen hori hala erabaki dute sindikatuek elak izan ezik. 72 orduko epea dute zuzendaritzaren lan hitzarmenaren proposamena onartzeko edo baztertzeko. Astearte honetan Michelineko estatuko lantegi guztien ordezkari sindikalak bildu ziren Burgosen zuzendaritzarekin, Lasarte Oriako sindikatuak izan ezik. Lan hitzarmena negoziatzeko bilera goizeko 11etan hasi zen eta arratsaldeko 8 arte etzen amaitu. Zuzendaritzak 5 proposamen egin ostean, sindikatuek erabaki zuten egindako azkena langileekin eztabaidatzea eta bozkatzea. Azken proposamen horrek 3 hobekuntza dakar. Soldata egoera KPIa lotzea, 1.500 euroko paga lan hitzarmena sinatzeagatik eta team building jardunaldien desagertzea. 72 orduko epea dute langilei proposamena aurkezteko, eztabaidatzeko eta bozkatzeko. Ostiral honetan erantzun bat eman beharko diote zuzendaritzari. Michelin enpresak dioenez, hau da egingo duen azken proposamena. Bestalde, sindikatuek lan hitzarmena onartzen ez badute, ekainerako aurre ikusitako greba egunak aurrera eramango lituzkete. Hau da, ekainaren 19 eta 23an Michelineko lantegi guztiek greba eguna egingo lukete. Osakidetzak garbiketarako azpi kontratatzen dituen beharginek greba mugagabean jarraitzen dute. Duela 2 hilabete baino gehiago lanuzte abiatu zuten hitzarmena betetzea eskatzeko, hau da, garbitzaileen lan baldintzak osakidetzakoekin homologatzeko. Osakidetzak garbiketarako azpi kontratatzen dituen beharginek greba mugagabean jarraitzen dute. Duela 2 hilabete baino gehiago lanuzte abiatu zuten hitzarmena betetzea eskatzeko. Hau da, euren baldintzak osakidetzako lan baldintzekin homologatzeko. Lan baldintzak osakidetzako langileekin homologatzea helburu duten ituna lortu nahi dute. Izan ere, salatzen dutenez, baldintza horiek adostu zituzten sindikatuek, enpresarekin eta osakidetzarekin. Baina orain osakidetzako zuzendaritza homologazio printzipio hori hausten ari dela diote. Bien bitartean, osakidetzaren hitzetan ez dagokio berari berea ez den pertsonalaren lan baldintzak negoziatzea. Eta adierazpen horien aurrean, langileek kritikatzen dutenez, osakidetzako zuzendaritzak ez di erantzunik ematen, beste alde batera begiratzen du, eskuak garbitzen ditu eta langilei ez die jaramonik egiten. Sindikatuek azaltzen dutenez, langileak enpresek kontratatu arren, osakidetzak du ardura hitzarmena betetzen dela bermatzeko, berak ere adostu zuelako hasierako dokumentu hori. Osakidetzak urratz txiki batzuk egin ditu. SATSE, ELA, LAF, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek ohar bat plazaratu berri dute gaur, osakidetzaren mahai sektorialak eman duen azaltzeko eta alde positiboak izan direla onartu dute. Gogoratu dute ere, negoziazioek ia urte betez eramatela blokeaturik eta aspaldi honetan bileretara agertzeari ere utzi ziotela sindikatuek administrazioaren jarrerarekin haserre. Osakidetzak!
Sistematikoa dago langile kontratuetan. Mahai sektoriala blokeatuta dago. Bertan ez da ezer negoziatzen. Lankideak baja, aztertiak. Osasun publikoa! Osasun publikoa! Bestalde, elkarretaratzea egin dute Bizkaiko Batzar Nagusien aurrean, Gorabideko langileen 3. greba egunean. Langileek, enpresaren eta aldundiaren negoziatzeko borondate falta salatu dute eta ez dute greba mugagabea baztertzen. Eta gaiz aldatuta Urdaibaiko Guggenheim proiektua bertan bera uzteko eskatu dute. Guggenheim Urdaibai Stop herri mugimenduko kideek salatu dute informazio falta dagoela eta sinadurak biltzen hasi dira egitasmoa eteteko. Oraingoz, egitasmoaren zati batzuk baino ez dituzte ezagutzen plataformako kideek eta administrazioa ilun jokatzen ari dela nabarmendu dute. Zertara jokatzen ari den administrazioa, baina administrazioaren gandik ez gabiz inolako erantzun garbirik jasotzen. Inork ez dau ulertzen olako eremu babestu batean, horren beste babes lege dituenean, ze ez dira bat edo bi. Kontutan eduki behar dugu, mundu mailan, Europa mailan, estatu mailan eta autonomi mailan egunean dauden legeak babesten dutela ingurumen hau. Eta badirudi legeak egiten ditugula, eta arro sentitzen garela legeak egiten ditugunean, eta telebistan agertzen gara lege horiek sinatzen eta aurkezten, baina gero ez ditugu errespetatzen. Zaldibarko zabortegiak arrisku larriak ditu eta okerrera doa. Jaurlaritzak eskatutako txosten geologiko batek agerian utzi du zein egoera kaskarrean dagoen Zaldibarko zabortegiaren orubea. Geologia eta teknogenia Larrea SM enpresak egin du txosten teknikoa udaberrian eta ohartarazi du zabortegia ez dagoela batere egonkor ezta ura estaltzeko lanak egin ostean ere.
Europako batzordeak eta Europa Nostra erakundeak Debako zubiaren birgaitzea ingeniaritza zibilaren adibide bikaina dela iritzi eta ondarearen arloko saria eskaini diote. Irailaren 28an banatuko dituzte sariak Venezian. Udane Arbeo. Europako batzordeak 2002an sortu zuen ondarearen Europako saria eta helburutza du ondare arloko proiektu ekimen eta pertsona baliagarrien lanak balioan jartzen. Justo urten aukeratutako saridunen artean dago, hemen atzean dugun Debako zubiaren birgaitze proiektua, eta hau bera 1876 urtean eraiki zuten, baina 2018an izandako arazoen ondotik egonkortasuna galdu eta pasabideko zirkulazioa ixtea erabaki zen. Hori hala, Gipuzkoako Foru Aldundiak hartu zuen ardura, zubia birgaitzeko proiektuaren ardura hain justu. Hala, lehen fasean zubiari eustea eta oinezkoen pasabidea bermatzea zuten helburu eta horretarako egitura bat ezarri zuten. Behin hori egonkortasuna bermatu ondoren, hurrengo helburua birgaitze proiektuarekin abiatzatzen eta horretarako 19. mendeko zubien erekuntza teknikak aztertu zituzten eta ona hemen zubia behin amaituta, obrak amaituta, hauxe da, emaitza izango goizetik jende mordoska ikusi dugu zubiaren alde batetik bestera igarotzen. Europako batzordeak eta Europa Nostrak Debako zubia birgaitzea ingeniaritza zibilaren adibide bikaina dela onartu eta Debako zubia birgaitzaren proiektu aukeratu dute Europako ondarea 2023 sarien irabazletako bat izateko. Saridunek 10.000 euroko dirusarie jasoko dute eta Europako ondare sarien ekitaldian omenduko dituzte irailaren 28an, Veneziako Palazzo del Cinema aretoan. Guztira 21 herrialdetako 30 proiektu saritu dituzte edizio honetan. Historia luzea du zubi honek, atzera eginez Doneiako bideko erromesek eta inguruko bizilagunek Deba ibaia gainditu behar izan zuten txalupa pasabide batean edo errepidean gora Sasiolaraino. Harik eta 1876an Antonio Cortazarrek Mutriku eta Debako ertzak lotu zituen arte. Lasturko Arrobitik datorren kare harrizko egitura horrekin. Kare harrizko egitura hori zuraren gainean dago, seguraski aritzaren gainean zimendatzeko. Hala ere 2018ko uztailaren 5 goizaldean herritar asko hartarazi zituen zarat handi batek. Harriak bata bestearen gainean irristatzen hasi ziren eta zubia kolapsaren ertzean geratu zen. Berehala itxi zuten trafikoa eta Gipuzkoako Foru Aldundiak bere gain hartu zuen haren birgaitzea, bizilagunen pasabidea ziurtatuz eta ondarearen kontserbazioa bermatuz. Lehen larrialdi fasean funtzio bikoitza betetzen zuen egitura bat ezarri zen, zubiari eustea kolapsoa saiesteko eta oinezkoentzako erabilera bermatzea. Proiektu honetan oso garrantzitsuak ziren baliabide osagarriak berariaz egokitu eta diseinatu ziren zubi hori birgaitzeko. Behin egonkortasuna ziurtatuta birgaitzaren proiektua lantzen hasi ziren, eta lan horretarako 19. mendeko zubiak eraikitzeko teknika ahaztuak aztertu behar izan ziren. Azkenik gangak desmuntatzea erabaki zen aldez aurretik harlandu bakoitza zerrendatuz erdiko pila berreskuratuz eta 2 gangak berrereikiz. Deba eta Mutriku herriak berriro lotzeko aukera eman duen obra izan da hau. Nafarroako baratzez eta bereziki Erriberako lanbaldintzez hitz egin dugu Ramon La Calzada eta Irati Bañuelos Lab eta Elako kideekin. Bañuelosek azaldu du bi langile mota bereizten dituztela gehien bat, horietako lehenak landa zuzenean ustiatzen duten pertsonak dira. Ikus dezagun sakonean. Bale, nik uste dut landa eremuan bi modutan edo bi esparrutan banatu dezakegula pixkate jendea, ez? Lehenengo esparrua izango litzateke zuzenean landa ustiatzen duten pertsonak, ez? Eta hoiei aplikatzen zaie hitzarmen bat deitzen dela agropekuario, bale? Eta, hitzarmen hau Nafarroakoa da. Beraz, elak adibidez ez du sinatu, guk uste dugu askoz hobea izan daitekela, orain izan ere negoziatzen ari da berriro, gu mailan gaude, ikusiko dugu noraino iristen garen,
baina nik esango nuke hor gehien bat zuzenean ustiatzen dut lurra edo landa zuzenean ustiatzen duen jendearen pixkate lan baldintzak edo nahiko prekarioak direla, ez? Gehien bat lan egiten dutelako kanpainen arabera, barazki ezberdinen kanpainen arabera, beraz horrek azkenean estabilidade falta nabarmena ematen dio jendeari, ez? Hemen aplikatzen dira batez ere fijo diskontinuo izeneko kontratu motak, ez? Azkenean, azkenengo lan erreforman agertu, ez dira agertu, lehenago bazeuden, baina batez ere askoz gehiago erabiltzen dira. Eta, azkenean honek esan nahi duena da, jendeak lan egiten dituela pare bat hilabete, eta gero urteko beste zatia langabezira doa, ez? Orduan, lana eta bizitza pixkatu uztartzeko oso komplikatua da, ez? Hori, esango genuke, esparru horri dagokionez. Eta gero badago, herriberan, beste kolektibo batez, lan egiten duena, zuzenean produktu horiek eraldatzen, ez? Beste produktu batzu sortzen, ensaladillak edo zuzenean enbasatzen edo, eta hauei aplikatzen zaizkie normalean hitzarmen estatalak, ez? Adibidez, landare kontserbetakoa edo konserbas vegetales. Eta, hauen baldintzak berriro ere soldaten inguruan eta ez dira onak, azkenean guk uste dugu horrelako hitzarmenak sektorialak, estatalak balio dutela azkenean jendearen lan baldintzak pixkat txartzeko. Orduan, hauei aplikatzen zaizki horrelako hitzarmen motak, ez? Langileak antolatu, aldundu eta borrokarako presa agertu direnean, hobekuntzak nabariak izan direla. Guk ordezkaritza daukagun tokietan, gehiagizko lanaldiak amaitu, hitzarmenak finkatutako soldatak kobratu, kategoriak aitortu, eta arestian, Huerta de Peralta enpresan astelehenetik ostiraleko lan astea lortu dute, Floret hortikolan malgutasuna mugatu eta arautu egin dugu, eta etenak finko bihurtu ditugu. Azteko ronda derrata eskatu, lesterraziko gara zabaidan. Beste arazo badago eta, uste dut hau behin baino gehiagotan atera dela prentxan eta guk behin baino gehiagotan salatu dugu, dela nahiko nabarmena dela fraudea, ez? Bai kontratazio fraudea, baita ere badago jendea beltzean edo lan egiten duena, ez? Eta hor, nik uste dute administrazioen esku hartzea edo garrantzitsua izan behar dela. Eta momentu honetan adibidez lan ikuskaritzari dagokionez, ez dira iristen. Ez dira iristen, ez daukatelako jenderik edo ez daukatelako borondaterik, ez? Nik uste dut azkenean, erantzuna nabarmena da baietz, ez? Azkenean gizartean rasismoa edo xenofobia badago egunerokotasunean, eta nik esango nuke horrelako esparruetan nun lana hain gogorra den, hainbat ordu eta estabilidade falta hori nahiko nabarmena den, batez ere migrantei, benetan txartu daude, ez, pertsona hauek, migrantei benetan eragiten die, ez. Guk dakigunaren arabera, batez ere hobeto ordainduen dauden postuetan, kapataza edo dena delakoa direla gizonak eta migranteak ez direnak, ez. Orduan, egia da dela gizartean bezalase, horrelako sektoreetan benetan eragiten die txarrera, ez. Orain negoziazio mailan daben aldarrikapen nagusiak dira lanaldia murriztu eta kontrolatzea, biga enplegua egonkortzea eta finkoetenen kasuan kanpainan zehar etenaldietan edo soldata edo langabezia kobratzen dutela bermatzea. Iga, lizentzietan. Langile gehiengoaren jatorria aintzat hartu behar da. Eta orduan zor koloniala aitortu eta ordaindu behar du. Eta laga, lan osasunaren arloan
estres termikoaren kontrako neurri zehatzak eta garraio segurua. Politika esparruan, udalak osatzeko 3 egun bakarrik gelditzen dira eta azken akordioen zain gaude. Alkatetzek aldaketak izan ditzakete, kasurako Debakoa. Elkarrekin Podemosen tokiko plataformak jakinarazi du, EAJaren hautagaiari botoa emango diola. Udane Arbeo? Deban EAJak gobernatuko du orain Deba plataformaren babesarekin. Orain Debak EAJaren hautagaia babestuko du larunbateko inbestiduren eta beraz Debako alkate berria Alazne Txurruka jeltzaleen hautagaia izango da. Gogoratu behar dugu maiatzeko hauteskundetan EH Bildu eta EAJ parekatuta gelditu zirela 6 zinegotzirekin, baina EH Bilduren kasuan soberanistek 102 boto gehiago eskuratu zituzten. Une horretatik aurrera negoziaketei ekin diete bi alderdiek. Bada, orain Deba plataforma 2023ko udal hauteskundetan sortu da, Elkarrekin Podemosetik gertu, baina jeltzalen alde agertuko dela. Orain Debak jeltzalen alde egingo duela ikusi ostean Elkarrekin Podemose jakinarazi du ez duela loturarik erabaki horrekin eta beraz ez duela akordio hori babestuko. Hori horrela, gauzak horrela, orain Debak EH Bildurekin eta EAJarekin egindako negoziaketen ostean Alazne Txurruka jeltzalea babestuko duela adierazi du eta beraz EH Bilduren orain arteko alkate Gilen Garzia ordezkatuko du Txurrukak. Aste hauetan zehar, orain Debak eta EAJak akordioa sinatzea lortu dute eta beraz prest daude larunbatean ekingo dioten udal gobernua partekatzeko. Asier Etxenike hezkuntza plazara ekimeneko kidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika telebistan. Nabarmendu du, azken egunetan hezkuntza legearen aurre proiektuari buruzko ekarpen potenteak egin dituztela, hainbat eragilek Eusko Legebiltzarreko hezkuntza batzordean eta Etxenikek adierazi du ekarpenak egiten jarraituko dutela. Ia esan, zaila da, guztiari jarraipena egitea, izan ere, pare bat ibastez luzatu da, eta batzorde horretatik aditu asko, eragile asko pasa gara, eta ekarpen potente askorekin, eta oso interesgarriak ere, horietako askok, beste batzuk, nolabait, hasieratik esan daitek ere, kontrako jarrera batean kokatu dira, baina esango nuke hori, berez badaudela, elementu potenteak, ekarpen potenteak, eta orain nolabait orain arteko prozesua, jarraipena egin diogunok, ikusi ditugula, hainbat gora bera, momentu batzuetan adostasun gehiagorekin, beste batzuetan adostasun gutxiagorekin, baina orain dikan ere, prozesu hori ez dela amaitu, eta orain mahai gainean jarri diren ekarpen guzti horiekin, nolabait jarraituko dugula ekarpen horiek egiten, alik eta, guk hezkuntza plazaran hasieratik esan dugun bezala, alik eta legerik onena eskuratzeko, jakitun, ari garela eremu batean, zentrala dena guretzat, hezkuntza eremua herri baten berreraikuntzarako eta bar, zentrala den eremu badela, eta horra adostasun zabalak eskuratu nahi balin badira, eta ez askotan alderdiei edo eskatzen dieguna, interes partidistetatik arago joateko, eta adostasun zabalak eta ez egotea legislatura batetik bestera halako legeak aldatzen, horrek eskatzen du, nolabait guztiok nahiko genukeen legerik onenaren parte horretatik edo, minimo komun batetara iristea eskatzen dugu. Orduan, guk horretan kokatzen gara, eta ahalik eta legerik onena edo eskuratu nahi horretan, baina kontziente izan da ere zein den nolabait indar harremana, bai soziala, bai politikoa. Nabarmendu du tokian tokiko herri kurrikulumak sortzea garrantzitsua dela eta azpimarratu du jaitsiera demografikoa baliatu behar dela hezkuntza sistema osoaren kalitatean urratsak emateko. Kurrikulumaren gaian, adituekin eta auki ditugun elkarrizketetan eta bar, badaude ere ikuspegi ezberdinak, kurrikuluma bera gaur egun nola ulertzen den edo 2006an diseinatu zenean nolabait
eskuartean eragile ezberdinek eta bar garatu zuten euskal kurrikulumura, hor aldaketak egon dira, hori ulertzeko moduan, baina argi daukagu nolabait kurrikulum hori Euskal Herrian kokatua egon behar duela, euskal kultura ardatz izan behar duela, eta abia puntua hemen izan behar duela. Gero mundura zabalduta, baina nolabait hemengo realitatetik eta hemengo inkluso aniztasunetik ere bai erantzunak eman behar dituenak. Hortaz, hor, gure ustez, badaude elementu asko, eta kasu honetan EAEko lege batetaz ari gara, baina hori gainditu beharko luken plantamendu bat izan beharko luke, euskal kurrikulum hori, eta horretarako, badaude hor ere bai esperientzia ezberdinak eta dinamika ezberdinak, EU-tik hasita, eusko ikaskuntzatik hasita, da bar, bide horretan, norabide bat, kokatu dezaketenak, eta gure ustez egokia izan daitekena, ez da bai. Hizkuntza eskubideen behatokian jasotako salaketa errealitate baten isla da. Haur eta gazteentzako aisialdiko eskaintza ugaria da Gasteizen, gehienetan ordainpekoa, baina oso gutxitan izaten da euskaraz. Instituzioen jarrerarekin gogaituta daude Gasteizko ikastetxe ugarietako guraso elkarteak eta ahotsa altxatu nahi izan dute. Eskola eremua zarago, etorkizunean jendarte justu eta berdinzaleago bat eraikitzeko administrazio publikoetatik bermatu beharreko neurria dugu. Zer esanik ez, gure eskaera erakunde publikoi zuzendu diegun arren, aisiari lotutako eskaintza azpikontratatu edo ekintzak antolatzeko diru laguntza publikoa jasotzen duten enpresak ere barne hartzen ditugula. Baina dagozkien erakunde publikoek eremu pribatutik egiten den euskarazko eskaintza sustatzeko betebeharra dutela ere gogorarazi nahiko genuke. Eta bide batez, baliabide digitalak edo ikusentzunezko euskarazko baliabideak ere sustatu behar dituztela aldarriketu nahi dugu. Eta Ipar Euskal Herrian basoa euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatu dute Etxepare Lizeoaren aurrean. Basoaren filosofiako azterketa egin dute asteazken honetan Seaskako ikasleek eta ikasketak euskaraz egiten duten arren, 120 ikaslek frantsesez egin behar izan dute azterketa. Horren arira, Seaskak eta azterketak euskaraz kolektiboak deituta Frantziar Hezkuntza Ministerioaren zentsura eta mespretxua salatu dute. Administrazio publikoko hizkuntza eskakizunak arautuko dituen lege dekretuaren azken zirriborroak berretsi du lanpostuaren ezaugarriaren araberako hizkuntza irizpideak are berezituagoak izango direla Araba, Bizkai eta Gipuzkoako administrazio publikoan. Edonola ere, prozesuak luze joko du oraindik. Miren Dobaran hizkuntza politikako sailburu ordeak azaldu duenez, dekretua zertan den galdetu diotenean batzordean. Miren Dobara, hizkuntza politikarako sailburu ordea zurea da hitza. Egun on guztioi, gustora gatoz gu, ikusita zalantza asko dauzela eta gainera azalpenak eman nahi ditugu ere, ez da. Prozesuak luze jo du eta horrek arrazoi batzuk ere baditu eta hori guztia azaltzeko. Derrigortasun indizea, hizkuntza eskakizunak egiaztatzeko eta ebaluatzeko sistemak eta hizkuntza eskakizunak egiaztatzetik salbuesteko bideak, ez da, entzute fasetik, gure gazteek, ez da, eskatzen dutenetik zabaltzen ditugun bideak. Izapidetzari dagokionez, zergaitik atzeratu gara, gu badenekien, badakizue 2018an hasi ginela, legebiltzarrak eskatuta, gure hausnarketak egiten. Une honetan, txertatuta, iaia bukatuta daude, 13 eragileek egindako ekarpenak, banan emango zaie erantzuna, ematen ari gara, banan sartuko dira, esparru berri honetatik datozen ekarpen guztiak, oso garrantzitsuak direlako guztiak, eta erantzuna izango dute, eta gainerako erakunde, ondoko erakunde horiei eskatutakoak ere txertatuko dira. Eta horrekin berregin behar bada testua berregingo da. Bart gauean izandako Luiziarengatik
Itxita egon da N121 errepidea Donesteben, Luizia, goizaldeko 3:30 izan da 53. kilometroan zehazki. Lur-jauziak 3 auto harrapatu ditu eta zauritu arin bat utzi du. 4 orduz itxita egon da errepidea. Luizi baten ondorioz, N121 errepidea, Iruña Behobia errepidea, ia 4 orduz itxita izan da Bart Donestebe parean. Errepideko 53. kilometroa erabat itxita izan dute, goizaldeko 3:30 bidean izandako Luizi baten ondorioz. 3 ibilgailu harrapatu ditu eta lagun bat arin zauritu da. Ura Donestebeko osasun zentrora eraman dute. Errepidea goizeko 11etan ireki dute berriz ibilgailu guztiendako. 7:30 2 noranzkoetan ibilgailu astunendako itxita izan ondoren. Foruzaingoak eta SOS Nafarroak Twitterren paratu duenez ibilgailu astunak A15 errepidetik Leitzarango autobidetik bideratu dituzte. Gogora dezagun N121 errepidean Nafarroako errepide sareetan arazo gehien eman dituen errepidea dela. Egin zutenetik birmoldaketa unitz behar izan dituelako eta oraindik ere hobetze lanetan ari direlako. Eta Nafarroatik mugitu gabe azken euriten ondorioz, Nafarroako landatze eta uztak egoerak pixka bat hobetu badira ere, jasotzeko zegoen zekaleen uztan galera handiak izan dira. 40.000 hektarea izan dira kaltetuak herriberan, Nafarroako erdikaldean eta Lizarraldean. Nafarroako zekale uztaren puxka handi bat galdu eginda udaberrian ukandugun lehorteagatik. Galerak 40.000 hektariatan izan dira, horietatik 14.000 herriberan, 8.800 erdikaldean eta 7.000 Lizarraldean. Herriberan amaitu da egindako lursail guztien peritazioa eta batez besteko gariaren 180 eta garagarraren 178 kaltetu dira. Une honetan, arreta udaberriko eta udako kanpainen egoeran eta bilakaeran jartzen da. Tomatea, kalabazina edo babarrun berdea erraterako. Baina baita, udazken neguko barazkien kanpainan ere. Uztaian eta buztuan landatzen hasten baitira, brokolia, azalorea edo orburuak bertzeak bertze. Finitzeko erran beharra da, azken euriteek nabarmen hobetu dutela bazka eta larre erabilgarritasuna Nafarroako iparraldean. Eta hortaz, bazka kanpaina ona espero da. Eta gai aldatuta, Javier Salutregi kazetaria hilda. Egin egunkariko azken zuzendaria izan zen, Espainiako Auzitegi Nazionalaren aginduz, ura itxi aurretik. 8 urtez egon zen preso. ¡Aupa, Salu! ¡Aupa, Salu! Egilekoa naiz. Oso pozik nabil eta pozik irtenina zelako eta galera nire konbizioak indartu dute eta gogortu dute, ze hau da eskola handia da eta bueno, jar guztiakin nabil, baina jubilatuta nau. Eta hori da nire pozgarrieta. Gole Euskal Herria askatu da! Gora! Gora egin! Gora! Eta bihar azken arrok jaialdia hasiko da Gasteizen eta horrez gain, Osteguna Rock Vital Fest jaialdiak rokez beteko ditu ere Gasteizko kaleak. Jaialdiak aukera emango du Gasteizko rockaren asteaz gozatzeko kartel erakargi batekin.
EHZ festivala ekainaren 30ean, uztailaren 1ean eta 2ean egingo dute Irisarrin eta dagoeneko itxi dute kartela. Artista zerrenda luzea argitaratu du festivalak, Sepultura, Delirium Tremens eta Bulk, besteak beste. Festivalaren inguruan hitz egiteko Irati Fernandez daukagu pantailaren bestaldean. Kaixo Irati? Bai, arratsaldeon. Hilabete hasieran gutxi gora bera itxi zenuten kartela, dena prest daukazue dagoeneko? Bai, aurreko lanak egina ditugu, aldiz, hurrengo astetik aurrera hasiko gara montatzen gunea benetan. Orduan hor izango dugu prestaketa lan handia, baina motivazio handiarekin. Euskal Kultur Sorkuntza erdigunean jarriko duzue beste behin ere, baina baita ere beste jatorri batzuetako artistek eta taldeek aberastuko dute EHZ-aren egitaraua. Zer azpimarratuko zenuke? Azpimarratzekoak hori erranduzun bezala euskal taldeak, izango ditugu Gatibuz eta Clear, Belako, Willis Drummond, olako izen handiak, eta gero ere bai nazioarteko taldeak. Agian ezagunenetarikoa Soulfly izan daiteke, Brasilgo talde bat da, metal zaleek uste dut ezagutuko dutela seguru. Izango dugu ere bai talde aski berezi bat Islandiatik, etorriko dena zuzenean Irisarrira, haiekin dantza egiteko aukera izango dugu, FM Belfast izena dute. Beste talde berezi bat, Frantzia, Grezia eta Marokoko kideek osatzen dutena, Kraft Boka izena du eta uste dugu ikusgarria izango dela, ze pixkat performantzia bat ere egiten dute kontzertu aldetik. Gero badugu Mad, Billy Brelok, oiek Frantziatik datoz, Billy Brelok raplari bat da, uste dut merezi duena ere bai ikustea, eta hori musikaz gain ere ikusgarriak, antzerkiak eta beste animazio batzuk ere izango ditugu. Hori da, esan duzuzuk ere, musikaz haratago doalako festivala eta tartean hitzaldiak eta tailerrak ere egongo dira. Kasu horretan, zer ildori eman nahi diozue garrantzia aurten? Bai, hori da, hitzaldiak eta tailerrak ere izango dira, merezi du pentsatzen dut begiratzea egitara osoa, ze oso aberatsa da. Gauza asko egongo dira, nik hemen aukeratu ditut batzuk aipatzeko, baina hori aholkatzen dizut begiratzea. Adibidez izango da Elbe Gazte Elkartearen hitzaldi bat, haiek laborari gazteak dira, eta orduan landuko duten gaia da zergatik gaur egungo gazteak laborari bilakatu, zer dira haien motivazioak, zer dira haien zailtasunak. Hori larun batez izango da, larun batez ere izango dugu Kurdistango militante bat, Berivan Firat izena du, eta hitz egingo digu Kurdistango egoerari buruz. Aktualitatearekin ere bai, Ukrainako gerrari buruzko hitzaldi bat izango dugu Asier Blas EHUko irakaslearekin. Eta igandean, azpimarratzeko agian Antxoluku izango dugula libertimenduei buruz hitz egiten. Libertimenduak agian ez dituzu denak ezagutzen, baina gerozta gehiago egiten diren iauteriko erritu batzuk dira. Eta Antxolukuk esplikatuko digu nulentzat edo ideiarik ez dutenentzat zertan datzan libertimenduen kontu hori. Igandean ere bai Euskararen aldeko borrokak aipatuko dira, instituzioetatik ere zer egin dezakegu Euskararen alde. Eta beste hainbat ikusten ahalko direnak gure sare sozialetan. Interesgarria oso, Irati, ez dakit jada tiketak eskuragarri ditugun? Bai, sarrerak salgai dira gure webgunean, ehz.es webgunean, baitugu 3 eguneko sarrera edo bestela egunka ere bai eros daitezkenak. Eta ez kezkatu, bestela tokian bertan ere iristerakoan erosten ahalko dituzue sarrerak.
Hortxe gonbidapena irati ikusiko dugu nola doan, zorte handia opa dizuegu hemendik ere, eta mila esker gurekin egoteagatik gaurkoan. Mila esker zuei, ongi izan. Eta musikarekin jarraiki Rosalenek Salvadorren eriotzean abestiaren bertsio sinfonikoa grabatu du. Bilboko Orkesta Sinfonikoarekin egin du abestia Fernando Velázquezen zuzendaritzapean. Grabazio hori Ura bere bidean 2023 proiektuaren baitan eginda. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan, Goxuan Salsaren Emaidan Freskura bestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu atarian dituzuela eskuragarri. Ongi izan eta bihar arte. Agur Benur, gero arte Bonaparte. Esaten zuenetakoa baldin bazara, orain mugikorrari begiratu eta agur patata eta kaixo pepino esan beharko zenuke. Estrenatu mugikorra prezio ezin hobean Euskaltelen bezero izate hutsagatik. Samsung 5G hau adibidez, hilean euro bakar bat ordainduta 2 urtez. Eta gero estrenatu berriz pepino bat.